Honakoarekin hasi nahi dut. Politika publikoek gure aburuz behintzat badute edo izan behar dute bi helburu nagusi. Lehena, pertsonak babestea. Hemen eta orain diren behar sozial eta ekonomikoei aurre egin behar diete politika publikoek. Inor atzean utzi behar ez delako lelo hori ez dadin hori izan, lelo hutsu bat. Hitzez, denok gaude ados, edo hala ematen du, egun hauetako hainbat diskurso entzunda. Baina praktikan, zoritxarrez, konstatatu behar dugu ez dela horrela. Zeren eta gehiegitan ikusi dugu, azken urte luzetan, politika publiko horiek gehiengoaren zerbitzura ez, baizik eta gutxi batzuen zerbitzura baliatzen. Eta are gehiagotan ikusi dugu, doktrina neoliberalari jarraiki, murrizketak egiten zerbitzu publikoetan, pribatizatzen oinarrizko zerbitzu publikoak, eta oro har administrazioaren, estatuaren, nolabait parte hartzea txikitzen ekonomian. Eta horrek oso ondorio larriak ekarri ditu. Ekarri du urte luzez jendarte sektore zabalen, lan eta bizi baldintzen prekarizazioa. Eta ekarri du orain ikusten ari garena. Orain ikusten ari garena. Ospitaleak baliabide nahikoren faltan, ikastetxeak baliabide nahikorik gabe, rastreadore falta eta abar luze bat. Zeren eta egoera honetan egotearen erantzunkizuna edo ardura esaten ari denaren kontra ez dago ez jendearengan. Problema ez da jendea arduragabea dela, behin eta berriro esaten ari zaigun bezala ez. Ezin krisi sozial eta ekonomiko larriagoan. Egotearen ardura, pandemiarena bai, bai. Baina baita ere, azken hamarkadetan, esan bezala, murrizketa publikoak egin dituzten arduradun politiko eta administrazio horiena ere. Bigarren helburu bat izan behar du edo izan behar dute politika publikoek. Eta da, etorkizun diren beharrei aurre hartzea. Alegia, biharko beharrei aurre hartu eta erantzutea. Eta zentzu horretan, guk esan behar dugu, egoera hontan nabarmena dela, norabide aldaketa handi bat behar dela, baldin eta etorkizun diren beharroiei erantzuteko gaitasunik izango badugun. Aldaketa bat behar da, sakonekoa, politika publiko horien norabidean. Zeren eta ikusi dugu nola, prekarizatzen eta privatizatzen denean, nola kapitalaren eta irabazi pribatuen logikak agintzen duenean, eta nola instituzioek berau zaintzeko ardurari ies egiten diotenean, bizitzak atzera egiten duela, desagertzen ez denean. Hala ikusi ahal izan dugu Zaldibarren, eta hala ikusten ari gara, egunero azken hilabete luzetan pandemia honetan zehar. Bigarrenik, aurrekontuak dira, politika publiko horiek bideratzeko tresna nagusiena. Bada, aurrekontu politikan ere eraldaketa edo norabide aldaketa handi bat behar da. Hasteko eta behin, behar dira handitu diru sarrerak eta diru sarrera berriak behar dira. Pandemiak eta haren ondoriozko krisiak nolabait triskantza handia eragin dutelako diru sarreretan ere. Eta zentzu horretan, zorpetzea handitzea ezinbestekoa da, bai, pozez hartzen dugu eta ikusten dugu nola, orain gutxira arte, zorpetzearen kontrako militante saiatuak ziren horiek orain partekatzen duten. Nola bait, zorpetu beharra eta zorpetzearen bidez ere, esan bezala, izan badiren behar sozial eta ekonomikoei aurre egin beharra. Baina, zorpetzearekin bakarrik ez da aski. Arriskutsua da, arriskutsua denez, karta bakarrera jokatzea. Gainera, gerta daiteke hori aski ez izatea. Eta horregatik esaten dugu, erreforma fiskal sakon bat ere behar dela. Erreforma fiskal bat, behingoz egingo duena fiskalitate progresibo, ekitatibo eta bidezko bat izatea. Zeren eta halako erreforma baten faltan, beste behin ere, betikoak izango dira, behekoak, sektorerik kaltetuenak, gutxien duten horiek, azken batean krisi honen
ondorioak ordaindu beharko dituztenak. Se nos dice que no toca una reforma fiscal. El problema es que no toca nunca. Y nosotros decimos, ¿cómo no va a tocar? Si precisamente nos encontramos en una situación, en una coyuntura en la que, como digo, se han reducido drásticamente los ingresos. ¿Cómo no va a tocar si son necesarias nuevas fuentes de financiación? ¿Cómo no va a tocar si la fiscalidad actual sigue recayendo fundamentalmente en las rentas de trabajo? ¿Cómo no va a tocar si, como decía el compañero de Podemos, también en esta situación de crisis económica y social sin parangón, hay empresas como Iberdrola o como el BBVA que incluso han mejorado resultados? ¿Cómo no va a tocar gravar a esas empresas, los beneficios de esas empresas? ¿Cómo no va a tocar gravar a las rentas más altas? Por supuesto que toca. Hasta el FMI está demandando una fiscalidad más progresiva. Hasta el FMI les pasa por la izquierda. Bigarrenik, austeritate politikarekin amaitu behar da. Eta aurrekoan esaten genuen bezalaxe, ez dugu ulertzen, zer dela eta zorpetzean automugatu behar dugun gure burua. Zeren eta jakina da, aurten eta datorren urtean, suspensoan gelditu direla arau fiskalak. Aitzitik, gobernu honek erabaki du, alde bakarrez, erabaki ere, 2,6koa izango dela muga hori. Baina guk, galdetzen dugu, zer dela eta automugatu behar dugun gure burua. Horretarako, baino gehiagorako, gaitasun finantzieroa baldin badaukagun. Eta hori baino gehiago, zorpetzea eskatzen baldin baduten, aipatu ditudan behar sozial eta ekonomikoak. Ez dugu ulertzen, esaten nuen aurrekoan eta esango dut gaur berriro ere, ez dugu ulertzen, ez bada jartzen delako jendearen beharren aurretik, arestian aipatu dudan doktrina neoliberal horren gauzatzea. Bestetik, esaten da murrizketarik ez dela egongo. Hori ere, behin eta berriro esaten da. Eta guk esaten duguna da, afera dela azken hamarkadetako murrizketak itzultzea, hasteko eta behin. Afera da ere, une honetan behar diren inbertsio publiko guztiak egitea, zeren eta beharrak areagotu diren kontestu edo testu inguru batean, inbertsio horiek ez egitea, hori ere murriztea da. Hori ere murriztea da. Eta eskandalagarria iruditzen zaigu, joan den astean salatzen genuen bezala. Honezkero, joan den urtean eta aurten egindako presupuestoaren exekuzioa antzeko emaitzak ematea. Alegia, joan den urtean bezain beste gastatu dela gutxiago izan ez denean. Eta horre, eskandalagarria iruditzen zaigu. Burujabetza behar da. Politika presupuestario horrek burujabetza behar du. Ahalmena behar dugu izan, gaitasuna behar dugu izan, soil-soilik gure egoera finantziarioaren eta gure gaitasun finantziarioaren arabera zorpetu ahal izateko. Se dice, decía también en la otra vez, que el acuerdo alcanzado en el seno de la comisión mixta del concierto económico y que fijó el déficit en ese 2,6 al que me he referido, es un ejemplo de bilateralidad y autogobierno. Y nosotras decimos que ciertamente es un ejemplo, lo es, de la situación de subordinación y sometimiento de este pueblo para con el Estado español y Madrid. Porque ha sido Madrid quien ha decidido los ritmos, los contenidos e incluso esa cifra final del 2,6. Ha sido Madrid y no nosotros y nosotras. Ese acuerdo da la medida real de nuestro autogobierno. Madrid decide y por si eso fuera poco, nosotras parecemos obligadas a celebrar un acuerdo que, como dije la otra vez, es bien ruinoso. Y, en definitiva, una birria en comparación, sí, con el que alcanzó Euskal Herria Bildu, con los gobiernos que sostienen, con los partidos que sostienen el gobierno español y que daba la posibilidad, como he dicho, de que nos endeudáramos única y exclusivamente en función de nuestra situación financiera. Gobernantza eredu berri bat ere behar da. Ozen aldarrikatzen dugu. Zeren eta norekin erabaki du gobernu honek 2,6ko zifra hori? Norekin? Norekin hitz egin du horretarako? Zergatik ez du gobernu honek defenditu zera kontzertu ekonomikoaren komisio misto horretan EH Bilduk lortutako akordio hori? Ez altza nobea. Ez altza nobea. Zergatik ez du hori defendatu? Zer izango zatekeen, edo zein izango zatekeen gobernu honen jarrera baldin eta akordio hori EH Bilduk ez baizik eta PNVek lortu izan bano? Bada, uste dugu, badela garaia, badela ordua, gobernu honek ulertzekoa
egoera ontatik aterako bagara, eta egoera honi aurre egiterik izango badugu, oraingoa ez guztiz bestelako gobernantza eredu bat behar dela. Gobernantza eredu kolaboratibo bat, gainerakoen nolabait hitza ere aintzat hartuko duena, eta gainerakoekin kontatuko duena. Gure zuzenketak, gure ustez behintzat, egoera honi aurre egiteko gutxienekoak jasotzen ditu. Burujabetza, esan dudan bezala, zorpetu alizatea eta guk definitu alizatea ibilbide fiskal eta finantziero bat soil-soili gure beharretan, gure egoeran eta gure gaitasunetan oinarrituko dena, eta bigarrenik erreforma fiskal sakon bat. Eskerrik asko, Rodríguez jauna.